ongi etorri txorien esasoi honean programara. Arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon Jaione. Bueno, ez dakit profiteroltzaleak izango zareten edo ez, baina ala baldin bada, hau zuen errezeta da, beraz, zuen gozopedian gordezazue. Paris-Brest. Paris-Brest? Paris. Bizikletan? Ia, doi. Gurpila bentsat ingo ditu. Eta horretarako, honako ore bat ingo dugu, eta horrekin, jarraian ikusiko duzue zer nolako forma hartuko duen gaurko postreak. Baina aldez aurretik gaur zein egun den gogoratuko dugu. Emakumeen aldeko eskubideen borroka gogoratzen digun egun handi hori da. Beraz, batu gaitezen, guztiok, eta hemendiken mezu txiki bat, egunero daude olako esaten dena ohiturak, baita ikustezinak bihurtzen dien bestelako esapideak eta esamoldeak ere. Beraz, hortiken hasita goazen, eskilera, egun hau, benetan desagertzeko olako bide bat. Bai, hori izango zenuna da, egun hau desagertzea. Bai, nahi hitze toltelka ateatzen zait, pentsatze utxekin, baina bueno. Pixkanaka lan iten duen, eta ez bakarrik emakumeak hor gizon daukau lan handia egitekoa, eta hemendik, etxetik hasita, betiko moduan, lanean berdintasunaren alde. Bueno, errezeta, saldu? Ziguana. Ea! Zer da guana? Ziguana zine desan? Beste baterako utziko dugu. Amigo. Bueno, Paris-Bresta esan bezala honako ore batekin iten den errueda edo gurpil formako postre bada, eta barruan jatorriz edo iten zaion krema da, olako muselina deitzen zaion gozogile krema bat, eta pralinea nasita edo, Guk, pixkat praline hori edo gaur saiestu ingo dugu eta olako fruta edo beste zapore bat emate aldera ekarri dituna die musikak. Egi esan barbaldin baizuet, mizpirak nahi nitun. Mizpirak ez guk ezautzen ditunak udakoak edo San Juanetako baizik eta San Antonio deitzen zaien bestelako mizpira hauek. Egi esan txundigarrik die, konfitatuta nola gelditzeien. Baina, nik uste hauek merkatu nahiko baztertuta gelditzen dien nolako, esan egin ezake, elikagai bat diela, melokotoiak edo musikak almibarretan, orduan, ibilingo ditu. Eta hortarako alde batetik esan bezala muselina moduko lako krema bat ingo deu, eta gero erantziko diogu musikak konfitatuta edo karamelatuta hobekigo esan da. Eta ingo deu dena birrindu. Birrinduko du ore bat iteko. Eta lehenengo hori ingo deu epeltzen joateko. Zergatik gero ingo deulako honako ore hau. Xua iteko, pazientzia behar da, teknika behar da, pixkat behar da. Eta beso ona ere behar da. Baldin eta zenbateko gramoak ibiltzen ditun bai irinen eta bai likidoan ere. Guk gaur hemen 250 mililitro likido erabiliko dugu. Alde batetik 125 esnea eta beste alde batetik 125 ura. Berdina, kantitate berdina izango da 125, hau da, bakoitza 125, gurina. 2 koiaraka da azukre, gatza apur bat, eta gero hemen irina 155 gramo dago, bai? Piskat, 30 bat gehiago edo gutxi gora bera. Hau, ikusiko duzuen, nola ingo duen hemen, lehenengo esnea irakiten jartzen da gurinarekin, azukrearekin eta urarekin, eta gatza apur batekin. Irakiten da honen, borborka da honen eta gurina urtutzen denen, kolpe batean botako du, baina kontuz, lehenengo baetuta, bai, korapilok edo pinportatxoak ez usteko. Guzti hau bexamela bailitzan nahasiko dugu eta irin zapore hori kenduko diogu eta jarraian arrautzak eranzten hasiko gara. 3, behintzat bai, eta laugarrena horren hartzen badigu, laugarrena. Labea berotzen jarrita daukagu haizegailuarekin 200 gradutan, gero 180 jetxiko dugu eta 30 minututxo urtziko dugu. Bertan, iriki gabe. Pasta xua labean poliki-poliki altxatzen da. Eta bitarte hortan labea irikiko bagenu galduta da. Beraz, 30 minutu hor utzi labea iriki gabe. Eta behin, bukatzen dienen 30 minutuk, 5 minutu ate irikita, bere hortan labea itzalita utziko dugu, pixkat esaten dena ez jeisteko edo pausatzen. Gero bete, azukre hautsarekin apaindu eta listo. Baina, eta? Gaurko errezeta, bizikletakin esan dizuena, ze forma emango diozu? Gurtzen forma. Xua, beti xu pasta erabilita, beti profiterolak etorriko zaizkizue burura, baina profiterolak ez, ore horrekin gaur ingo duna da, kurpila.
Bai, badaude gehiago, olako beste petixu esaten dena. Petixu olako beste forma batekoak badaude. Bueno, ore berdinekin badaude errezeta bat baino gehiago izen desberdinetakoak. Egin zigun hor ikusgarriena da, eta ostele izan gaina, bueno, eta biztara oso ikusgarria da, egin zigun Horaziot, Saint Honore famatua, eta Saint Honorea bada azkenian, bueno, oinarri hartuta xu pasta hau, profiterolak egin, eta ero profiteroloi bete egiten dira, eta ero karamelu bat egiten da, eta karamelu horrekin itxatzita bata besteari egiten da olako otzara bat, otzara baten forman baten zaino, gaina heldulekua da ero, eta nik egia esan hori hosteleitza eskolan, teoria eman da neukan, baina egin eta ikusi egiten inunen nuen ikusi, txorienen ikusi nuen arte, eta Horazio egin zion. Otzara formanez, baina olako pinu forman edo zuenean. Inunik, bueno, guan dela mapiko. Hori da, baina hori da, berez da hori otzara eta heldulekua eta guzti, eta hori gero berez da, hartu, bakoitzak hartzen du bat, eta jaten jute. Bizio! Bueno, hemen, gure musika edo melokotoia pixkat karamelatzeko edo konpotatzeko, hortarako kazoa berotzen jarrita daukagu, eta hauek xertu bitarten berotzen da hola, azukrea botako diogu, eta karamelatzen hasten denen, erantziko diogu musikak. Pixkat, hau dena biltzen hasten denen, gurina gehitu, eta hor da hola pixkanaka dena batzeko. Jarraian, muselinakin edo honako gozogile krema berezi honekin joango beha. Eta bien bitarte hortan, bueno, bien bitarte hortan, ezer baino lehen, hemen traspapelatuta denuken jaione. Elik idatzi zigun duela aste batzuk, hitz egiten hau ginela hemen, erropak lehorgailuan lehortu eroez, eta nola egiten dan da hori. Bueno, berak bere esperientzia esaten dugu, berak egiten du dituela lehenengo, atera garbi gaiutik, zintzilikatu egiten dituela, eta pixkat ezetasunera izaten baitu, gero urrengo egunean ero, lehorgailuan sartu, eta lehortzen han bukatze dituela, eta gainera, bueno, arropa obial delikatuak eta baita, eta ondo geratzen diela. Eta gero beste bat hitz egiten egon ginen baita, nola da, izenetaz. Ze izen dauden, zein ez. Eta esan zigon, iparraldean, hor, dagoela, estatuto ofizial zibilak, esaten du, badaudela izen batzuk oin hasi dilan jartzen, Nutella, ero Ikea, eta debekatu indituela. Eta omen dago, Belgikan, guraso batzuek, bere aurrari jarri nahi izan zidoten, bakuse izen. Hartu zuten, ez da gizu, ordenagailuan teklatua, eta hona egiten duzula. Bueno, nahi zidoten jarri. BRF, XXTC, XXMNP, CCCC, LLL, MMN, PRXVC, LMN, CKSSQ, LBB, III, 6, Baskaltzera! Hori txantxa bat izan, gure nola juna aldi eta gure semeare izen hau jarri du. Ez duzu, inoiz asmatuko bi aldiz ondo jartzen izen hori. Eta igual izango zen, labur bilduta, ez dakit, bereien arbaso guztien izenekin ataratako lehen, ez dakit, izkia, erolakoen baina... Nik ez baina alata guztize edo jende praktikoare bada, nik ez jendea bere seme alabari izena jartzeko momentun, erregistrora joateko momentun, eta izena, menez, buru izateko momentun, kontutan hartzen duela atxerik ez izatea eta inerik ez izatea. Oin, eta hori zatea? Azken finean bida jatzeko. Aireportutan eta ez izateko lako arazorik. Nik gertatu izatzen, Aitxona Monak andaluzak izan da, etezetak eta olakorik ez jartzea. Baita. Izena gureak eta ez itxuztelako ondo hauskatzen, da, izen, miren, ero aitor, ero olako izen jun jartzera, araitz. Eta, araiz deitzen zigotelako, aurten aldatu. Bueno, guazen gorko errezetara. Karamelatzen, ez? Azukrea gehitu diogu, eta, oain hasten denen hori dena pixkat izerditzen eta iluntzen, gehituko diogu gure musika xeetua, eta gero esan bezala, bueltatxo batzun ondoren, gurina. Bale, Paris-Brest errezeta honen izena dator, hor badago lasterketa, ultradistantziako olako bizikletako lasterketa mitiko bat dara Paris-Brest-Paris, hau da, Parisetik atara, Bresteraino joanan, kostalderaino, eta berriro Parisera 1.200 kilometro baino gehiago, eta lehen aldiz 1891 urtean egin zen, eta orduan profesionalak ziren lasterketa hori egiten zutenak, eta horre egon zen gozogile bat, eta ikusi zituen txirrindularia pasatzen, eta esan zuen, hortik horren omen ezin zuen
txu orearekin indako errezeta hau, eta eman zion gurpil forma, forma borobila. Kontua da, Pierre Griffol, kazetariak, ekimen horren berri izan zuen, gozogile honena, eta, kazetari horrek Hungarian jarri zuen, da Frantzi guztira zabaldu zen, eta hortik aurrera, errezeta hori ezagun egin zen, lasterketa hau bezala. Eta lasterketa hau hasieran 10 urterik behin iten zen, horre hon zen 1941 urtean etzan egin, bigarren gerra zibilagatik, mundu gerragatik, parkatu, eta gero berri hartu zuten, 1941an, eta hortik aurrera zizan 5 urtero egiten. Eta 51. urtea izan zen, azkenengo urtea profesionalak egiten zutena. Horrarte profesionala ziren, baina hortik aurrera, kaleko txerrendulariak, zikloturistak ero hasi ziren egiten, eta hor zegoen tarte da hori. Tarte hori iteko, lasterketa hori iteko, 1200 kilometro, 80 ordu dituzu. 80 ordutan, eman inberzen. Gaur egun, mendiko lasterketetan, ultradistantzia lasterketak, oso famatuak dira, hau da, txirrindularitza munduan dauen famatuena, eta gogorrena. 1200 kilometro, bauzako ipurdiko mina inberdan jaion edo. Eta garai hartan etzin izango gaur egungo... Gaur egungo, ez bizikletak, ez errepideak, ez ezer. Nola ingo zuten. Azkena 2015an egin zen, azkenengo oin, gero oin 4 urtero egiten da, azkenengo urteetan 4 urtero egiten da, eta azkena 2015an 5.900 pertsona eratera ziren, eta 4.600 bukatu izuten. Nahi dut esan, badala zerbait, jendeak entrenatzen du, hori bai, honek zintzara joan hartuta, lasterketa ontara apuntatuko nahi, zeiz. Lehenago eskatzen izute beste distantzien motzagotako lasterketa batzuetan urtean zehar parte hartu izana, bat 200-koa, beste bat 400-koa, eta beste bat 600-koa. Eta hori beteta horrek baituzu hori kurrikulunean, hori dituzunean, lasterketa horietan juna zara. Baina, tela. Marinera. Eta jendeak, bakutza bere estrategiak ibiltzen ditu, gelditzeko nahi duenean, laguntzaileak eramaten ditut atzetik eta hori, eta loa, ero nola ustartu, baina aurrean doazenak, uste lo egiten dutela ia eserrez. Osea, burdiko minederra. Nik esaten zuz, gure gozogile krema, hemen, gorringoak behar ditu, gogoratu hemen hainbat alditan egin izan dugun krema dela, eta horretarako lehenengo eta behin, gorringoak baztertu, eta erantziko diogu lehenengo eta behin azukrea, eta hemen diken 50 mililitro edo esne apur bat baztertuko du hartu almidoia bertan disolbatzeko. Bada jendea dena bertan batzen duna, bai? Nahi hola, ze... Daude gozogile krema teknika ez, pila bat. Eta errezetak beste 10.000 baita. Arrautza oso erabiltzen dutena gorringoa bakarrik. Hartu almidoia, ero irina bakarrik, zein bat, ero beste, ero biak erdibana. Azkenenko zemen, biak erdiban ingenitun. Hor, kontuz, edo bestela nola daudie hauek, natillak edo arrautza, bai. Nola nasketa hori saltzen dutena? Saltzen duen hori, horren prozeduran arabera jarraitu, eta gero bukaeran 2 gorringo gehitu. Errexaldea, bai. Bai, gaur egun, katerineko enpresa eta gozogintzan da orokorrean, segun zelako gozotegia, baina esan dezagun, industrialean ero asko egiteko horre erabiltzen dira, hauz batzuk, urrotzan hasten diozu, irabia gailua eman, eta gozogile krema egin da daukazu, eta horrek normalean ez du arazoik. Eta hotzean. Eta hotzean, ez da inber, ezer? Hotzean dida. Guk, nigola zenez, guk katerineko enpresa batean eginen, 15.000 lagunei ematen genien paskari ateatzen ziren, horrako zen, horako eltze handi batean, anautza sartu, ez da izema litro eta irabia gailua bezan, holakoa. Ondo irabiatu, krema atera, eta listo. Hau ikusiko duzen bezala, hasi da pixkat, sendotzen da konpotatzen, beraz, sua pixka apur bat poliki jetxi, riskantzarik ez biteko, eta hemen ikusi duzen bezala, arrautzak, azukrea, vainilla edo vanilla esentzia. Esentzia, edo vanilla fresko izan ezkero, hoxe, zora gabe. Eta esan bezala, hartu almidoia, eta esnea. Eta jarraian, esne hau. Berotzera. Hori da.
Baina, bueno, zenbat eta zenbat errezeta dauden kremanak, eta danak, gozogile krema, danak gozoa. Danak. Eta erabilpenak, nahi duzuna. Pantxineta batetik, hijitu beso bat, ero ostore bat, ero nahi duzuna betetzeko. Bitu, lehen, itzein dugula hori 1.200 kilometrona, etorri zait, hemen, jakiteko ideia bat itxeko zema kilometro dian. 1.200 kilometro hori Paris, Brest, Paris. Hemengo horreagatik Santiago oraino, hau Santiago bidea, done jakue bidea die, 750 kilometro inguru. Eta hor bizikletan rekorra dago 24 ordutan. 23:51 hain zuen Mikel Asparrenek, 2018an, da gero kendu zion Espainiarra tipua 23 ordu eta 18 minutuan ero. Hor bizikleta gainean ematen, uste dut, 18.000 pedala da horako. Jesus. Hasta keri bat. Ba, jenteak hemen hartu, eta ez dakit noiz ingo dan berriro. Egia esan, Paris, Brest, Paris, ez da noiz ingo dan berriro, baina, seguro jende pila da puntatu da. Hemen, iparraldean ero badago bazten bat, 300 kilometroko bat ero hemendik gertu egiten da. Eta jendeak juten da, erruz. Eta erruz, eta bizikleta normalakin, ez elektrikoakin, Ze horiek ere, zelako buma izan den azkenengo 2 urte, bueno, 2 urte hauetan, bentsate denak ez dago bizikleta elektrikoek. Ez dago karabanaike. Ez dago ezerrez. Bioia... Danak horrek gastatu di dana total. Agia, ni bat eta bada, ofer. Aitzado, jo, ze zorgina da, eta jo. Baina, probatzen duzu neonian elektriko, hori bai dara. A ber, zu jaion etxe egoteko aldapa behar duzu, zuke aldapa daukazu. Ez da, hainbeste baina aldapa dago. Zu pentsa, eman duzuela 80 kilometroko buelta horti bizikletan, eta ero, etxetik gan, azkenengo igoeratxe hori. Azkenengo igoeratxe hori mortala egiten da. Elektrikoa sordea, tip, pedalak eman behar dira, gara, ze jenteak uste du hemen elektrikoa, gaur egungo elektrikoa dala, botoi bati eman da, venga, bera bakarrik juten dala, ez. Lagundu egiten du elektrikoak, Ba, gaztetan, txikitan, hor, leitzan bizi ginenen gure etxerako aldapa bat zeon, eta bizikletan hori errexi genuen, bueno, errexo behintzat genuen, baina gauze da baten kate hautsi zitzaiela aldapan. Hartu nun kokotzekoat. Indarra egitean da. Ba, kokotzekoat hartu nun. Gertatzen dira, indar gehi, boltio gehi. Katea hautsi zen. Hola, ongo zan kate hori gaixua. Ez dakit. Ni lehengunen apurtu nuen katea. Katea ez, atzeko patilla, eta etxera jumea. Izorratu ziren, ezer ez, armoa zan menditik 50-40 kilometro iteko, eta 8 besterik ez eraman genio, eta pum, eta etxea buelta. Negu ematen dagoen horre. Bueno, bizikleta elektrikoak gaur egungo zerbait dela ustegu, baina lehenengo modelua 1885 urtean estatu batuetan frogatu zuten, eta garai hartan pedalik eta ez zeukan bakarrik motore bat zeukan elektriko bat kuadroan azpian, eta gero zan sistema bat gurpilan, atzeko gurpilean, eta 1000 batio ematen zuen indarra. Hau da, 50 kilometro orduko hartzeko gai zan. Horre pedalik ez zuen behar, ez hori motorra zan. Hori hortaraino ados. Bai. Baina hankan jartzen zen itun, pedalik ez bat izango zituen, ez helduleku bat, erolan, motor txiki bat izango zen moduan. Apoia guta. Hoiztien motozikletak? Motozikletak elektrikoak. Oia, antzeko. Bai, hori zen, bota. Hemen, esnea dagoeneko borborka irakiten eta momentu hontan, zutatik. Aztertu. 2 segundu emango dizkiogu hemen behintzat 100 graduetatik jeisteko, eta gero jarraian arrautza eta azukrearen naski oneri erantziko diogu nahasi eta berriz zutara loditu arte poliki-poliki. Oso, ondo. Bueno, Oden Boltonek eroin zuen hori, izan zen, bueno, orduan garai hartan, letxe. 2 urte berandu egon zen, oseaz, bikoitza lidik, bizikleta elektriko bat egin zuen, eta honi ja, eramaten zuen gaur egungoa moduan, ez? Motorra egean zeraman, eta honi ja pedalak eman behar zitzaizkion, eta lagundu egiten zuen. Eta hau izan zen, gero ja, hortik, aldaketa pila bat egon ziren, baina 87an, gaur egun ezautzen dugun, bizikleta elektrikoen oinordekoa ero sortu zen, eta idea hemendik hartu zuen. 1887an egin zen zerbaitetik. Hor, urte askotan, ongo ziren experimentatzen da hori, baina, gaur egun ezautzen dituguna, 87an hasi ziren, eta, oin ikusi dugun buma, izan da horra, azkenean, batiolan irau pixu gutxiago daukate, zelen bizikleta elektrikoak pila pisatzen zuten, hori lortu dana pixu gutxiago, autonomia ere gero eta gehiago,
Eta hori bai, ez pentsa honek egin 150 km, ez da motor bat, 150 km orduko ez ditu hartzen. Horre ere, bueno, ja daude, esaten da, kapatuta ero, eta 25 km orduko hartzen dituzte gehien, 25 km aurrera, ja indarra ez dizu laguntzen. Zuk emate izkiozu pedalak, 25 km orduko arazoaz, eta ja hortik aurrera, zuk ematen duzuna, berak ez dizu laguntzen. Azkenean bizikleta hauek ondo da, Euskal Herrian bizigaren inguruan bizita, dana aldapa daukagula, ez? Etxetik atera, eta zeituan, ja, urkiola daukazu. Ero, oiz daukazu, bueno, behintzat, hor ikusi da jende nagusi askoan, Durangaldean ikusi gana, ez, lehen beti txirringan ibili dienak. Eta hori, zeudela pixkan mugatuta, ez, nahi bizikletan ibili, baina ateatzen ziren, ja, aldapa eta ezinean, jende horretako ate berriak ireki da, eta aukera daukatean bizikletan atera, lagunekin ibili, kirola egin, ze baina hemen kirola egiten da, ez pentsa bakarri doazena, lagundu egiten dute azkenean, eta jende guzti horrendako beste aukera bat, oso ondo da. Eta zuek merkatu ikusten baldin baduzu bizikleta elektrikoetan, Euskal Herriaz aparte, San Frantziskora jo dezakezu eta bertako aldapetan, Euskal bizikleta elektrikoa saldu. Segundu txiki bat. Bizikleta, hemen horreakoak eta estatu batuetan pila basaltzen da, ikusgarria da zen basaltzen duten, BH eta horbe, mundu guztian famatu gara. Ja, hemen, ez da egite ohartu zareten, baina kaso aldatuet. Eta hemen pekatu txiki bat pasazait, eta hau izango da napar mamia bezala, bai? Errepuntxu izango. Zergatik, eta gaina adierazi nahi dizuet, loditzen nahi da, Bizka gehiago, eta eragin favorezi. Eta hemen eragin alda nahi duzuen aldeta, ze batzuk esatezuten, hemen eskumatera ematen mariago. Ikusi duzuen bezala pixkat errezait. Ia zaporerik ez dio eman, usaitzen da, gutxi usaitzen da. Hau garbitzeko ura eta gatza larrie bota, eta utzi ordu batzuk bertan pausatzen, eta gero herri saskatuko zaizu. Eta ospina, jaiona? Baita ere. Eta nanasak edo lako alambreak mesedez. Xoabe, gatza eta ospina eta uren nahiko. Horrek, nanasak eta hile bakarrik irabeli aldie, altzeiru erdoi estanaz. Gaitza, erdoi gaitzakin, horretan bai. Horretia ja esan dezagun profesionaletan, horietan bai. Baina hauetan bestela, ez mesedez, ez erabile. Oinarri guztia izorratuko diozu. Hori da. Listo. Gure honako barru beterako osagaiak presto daude. Alde batetik, musika konpotatuta eta pixkat beratuta, eta beste alde batetik hemen gozogile krema. Oandiken ez da muselina, gurina falta zaio, gero sartuko dugu. Eta hemen gaurko berezitasuna da, ontzi batean sartu beharrean, olako erreteilu batera botako deula, plastikoa jarriko dugu eta epeltzen utziko du. Epein epeldu denean, gurina zatitan moztu eta nasiko du eta botako diogu musika eta birrindu besterik ez da izango. Eta hori bakarriko jabakadako lan ezin da jan? Bere hortan? Bai, baino, eta barurako zer sartuko duzu gure pastatxuari. Hartu pastatxua horan da, hori egin eta barrura. Bello, nik, oin hau, bizikleta elektrikoen, kontra ezin da ez, hor gertatu, bai gertatu dana da, oin, lehen guk Durangaldean esan botoko buelta itxuldia egiten genuen, lauk egiten genuen. Eta oin egia da, jende pila batek ez, lehen esan dugu, ateak ireki dizkio jende pila bati, eta lehen aldapa horretan ausartzen ezen jendea, bizikleta elektrikoen laguntzarekin, oin, edozein tokitatik, eta mendian nabarituko zen duten jende pila badabilela. Errespetuz eta txukun eta garri biltzen bada, inungo arazoik ez, hori bai. Eta mesedez, bizikletan, bat besteakin kruzatzen dienean ero, agurtu. Txirrindulari berriei, agurtu behar da beti. Mendian behai pasiatzen gaudenean, agurtu. Haupa, bakarrik buru altzatu eta haupa bat esan. Hori gutxienez, hori begaltzen ari da, eta egia esan bizikletan jenteak igurutzatzen zara, eta ez da agurtu ere. Haupa, gaixo, bata bestera, eta ero, geratzen hartu eta bizikleta izorratzen bazaizu ero, ni geratu ingo naiz da lagundu ingo izut ero, ze bestela zer, bizikleta gero izorratzen bazaizu, ni zure ondoti pasako naiz, eta kasuri bestizute ingo. Agurtu behar da. Eta oinezkoei berdina, behiratu, eta hapa, neuraldia erra ez, listo. Zerbait gertatzen bada gero, bintzat bere arpegiakin geratu zara, eta gero, haizu, tipoa galdu da hanboto inguruan kamiseta larrosa batekin zijoan. Zuk geratu zara tipo hori kamiseta larrosakin juntala, eta ikusi induzu. Espaduzu burua altzatzen, eta espaduzu begiratzen begietar ez duzu jakingo, ez da inokin gurutzatu zenik, ez ezer. Mendian, agurtu inbarrola? Dakienak badaki.
Pasta xua edo xu orea iten hasiko geha hortarako. Eltzea sutan berotzen. Esnea 125 mililitro barrura. Ura 125 mililitro barrura. Hemen be, xu pastarekin, errezeta ezberdinak ikusiko dituzue, batzuk esnea bakarrik erabiltzen dute, badago beste bat dana ura dala, orokorrena bien erdi eta erdi. Erdi eta erdi. Bi koiarakada eder azukre eta gogoratu. 125 ura, 125 esnea, 125 gurina. Hori urtutzen jarri, eta gero, gerokoak. Baetu behar duzu, ez? Horreindik hori. Bueno, Euskal Herria txirrindularetzakin, bakizu, Euskal Herria txirrindularitzan maite dut, aturrean, irudi horiek ikusten dira Pirineotan, bide bazterrak eta jendez beteta hori, Euskalduno bakarrekin alditu, eta, badakizuen moduan, ero enteratuko zineten, ero espadakizue guk esaten dizu, 2023an Euskal Herritik abiatuko da turra, lehen etapa Bilbon hasi eta Bilbon bukatuko da, bigarrena Donostin hasi eta Gasteizen hasi eta Donostin bukatuko da, eta hirugarrena gure herrian Amorebietatik atarako da, eta bukaero haindik ez dago seguru, esaten dute agian Baionan izango dela, baina puntua da Euskal errepideetan ibiliko direla, uste dut horre Euskal Bizkaiko kostaldetik eta izango dela etapa bat, eta hori azken urteotan turrak duen, egiten ari den zerbait da, ez? Herri ezberdinetatik atera, lehen 3 egunak kanpoan hasi, ero Italian hasi da, Belgika, hortik beste urte batean hasi da, eta, aurten Euskal Herrian tokatu da, eta hori izango du, munduko txirrindularitza lasterketa garrantzitsuena, tope, gaina Durangaldean ari direiten jaione bidegorri bat, Durango eta Amorebieta batuko dituena, hor autopistan eskerreko aldetik, jungo da, Bilbora bidean, eta uste dute hortik ez dakit estan pasatuko, zehantza turreko zuzendaria egon zan Amorebietan, eta horko obrak ikusten egon zan, eta hor hasierako kilometroak egiten dituzte neutralizatuta, ez? Osa, kotxe aurrian, zuzendariana, lasterketako zuzendaria, eta gero usten diete, libre eta nahi duena, ies egiten eta zialdi. Eta uste dute, bidegorri horretan, agian hortik jungo ete dien, obrak ikusten egoteko dizuna. Haze horrea duzuen Bizkaian, ez da? Horrea, ni beste zerbait esango nuke. Abaltzizketatik pasatzea, eta zaldibitik bai, Euskal Herritik, eta esatu dizut, Donostin bukatzen da, Euskal Herrian oroko... Astigarragatik barkatu muzketa, eta zehatza, baina hemendik diote, Astigarragatik ere bai. Astigarragan antza, uste, eta noagunean sagardotek paren jarri behar dutela, eta antxuletat, eta holakoak hartu, garai bateko txirrindularitza. Olen bideo batzuetan agertzen diturrean da, tabernetan da sartzen zila, eta tabernetan hartuan, eta agertzen ziren, igual, freskagarri botillinakin, hemen pizkarrean sartuta, ogitartekoai oska izten, eta batek baino gehiago, patxartra du hartun da. Bai. Beste garai batzu ziren. Hemen gurina dagoeneko urtu da, eta lehen borboitxoak ateatzen ez ezke, beraz, irakiten da honontan, pixka gehiago utziko jut, eta esan dakoa. Irina hemen baetuta dago, 155 gramo daude. Kolpe batean bota, eta beixamela balitz bezala dena biltzen saiatuko gea, eta pixkat irin gustorik entzeko, 2 minutu hor bueltak abiliko du. Gero, oso garrantzitsua. Batzuen ohitura da arrautza osoan botatzea, banaka. Beti banaka. Onak zukua dena. Zurgatu inbar, arrautza hartzen duenean, oreak hartzen duenean, urrengo arrautza. Ez bota 3-6 Ez, banaka, eta esan bezala, batzuen ohitura da, arrautza bere osoan, hortzen kraskatu eta botatzea. Nei gehiago gustatzen zait, hemen irabiatu eta botatzea, eta gero hori xurgatu arte bertan lantzea. Maniak eta mania daude, edo ohiturek eta ohiture daude. Beraz, listo, badoa. Bakutze bereak. Hori da. Eta bain, erain, eman. Hapa jaiore, eusi, eman. Bildu eta honako ertzetatik baztertzen den arte edo eragingo digu, baina geixo ere bai? Irin gusto hori edo... Pizka kozinatzeak eski ez da etortzen. Hau behin da profiterolak hau sekula ez da astutzen, jaiona. Egia, behitu profiterola aurreneko aldian jaiona. Hauka bere hori, eta baina, behin ikasten duzuenean iken, sekula ez aizu astuko. Eta hori da bizikletan ibiltzea modu. Bizikletan ibiltzea,
badaude gauzatzuk, behin hori izaten da, bizikletan ibili eta ero sekula estan astutzen gauzat, eta ia da nik hori ezagutu, bueno, nik lagun bat izan nuen, berak hori esaten zuen, txikitan ibili izan bizikletan, eta ero 25 urtean bizikleta ikutu gabe, hartu, eta hombre, nabaritzen zitzaion, tenso, hola, zijola, hola, eta esaten zuen, behitu ze mendi polita, hola, aurrera begira, baina txak, ibili, ondo, ez? Eta hor badaude, bueno, ibiltzea moduan, edo idaztea moduan, edo ez dakit, musika jotzea moduan, ez? Badaude gauzatzuk ez diena sekula astutzen. Eta hori, batzuk esaten dute dela, ostra, egia da, ni ez daukat oroitzapenik horrena, baina esaten dute, zu bizikletan ikasten duzunean ibiltzen, ez? Eta ja, gurasoak ero ondoan dauanak askatzen zaituenean, da hori lehengo metroak egiten dituzunean, zu bakarrik, inok heldu barik hor, sentitzen den emozioa ero posa olakorik, ostra, hori hor barneratuta geratzen zaigula, eta horretik geratzen zaigula, ero dakigula bizikletan ibiltzen, ez zaigula sekula astutzen. Nik ez da horren besterako dan. Esan gukoen burroka dauzko etxean, bizikletan ikasteko, gure ez du nahi ekik, eta hor betu, hor bai ez dagoela sekreturik, ez duenean nahi norbaitek, alperria, nahi duenean hartuko du berak. Gure handiak ez du bizikletan ibili nahi, eta txikiak, hoxe, lau urte gutxiagokin, da, antxe, bizikletan gainean egun guztia, baina, bueno, derrigortu ez den behar esertu. Inoiz, ez zertara. Bueno, hoxe, bizikletan ibiltzea, ez da, batzuk esaten dute, ez da, ikasi duela norbait, zerbait emozioso bizi izan dugunean, ero hori gure burmuina hiltzatuta geratzen dela, eta horregatik dela, bizikletan ibiltzea ez dela sekula astutzen. Baina, ez da hortu. Guk gure memoria bi zatitan banatuta daukagu, eta organizatu daukagu, bat epe luzekoa eta bestea epe motzekoa. Eta epe luzekoa, era berean beste bi ataletan banatuta dago. Bada deklaratiboa, eta hor da, esperientziak, pertsonak, tokiak, geratu zaizkigunak hor, eta betiko gordetzen dienak, segia da, interesatu bazaizkigu, beste batzuk ez bazaizkigu lan, gure memoria nirea bintzat, zeitu egiten du hartu, eta bota egiten du, reseteatu egiten du, garbitu, eta listo, hor beste tokia egiten du gehiago sartzeko. Eta gero dago, prosedimentala, deitzen dena. Eta horre jadie, akzio mekanikoa gero, ibiltzea, bizikletan ibiltzea, idaztea eta holako gauzak. Horiek ikasi, eta horrek, geratzen dira gure burmuinean hor barruan betiko. Eta horregatik da, bizikletan ikasten dugula eta sekula ez dela astutzen. Emozioak eta alde batera utzita. Nahiz eta emozionante izatea bizikletan ibiltzea. Abiadura sentitu, haizea. Gureki ordea da korrikagoa gehiago. Hori korrikak ematen dio eta segurua guten da eta ikasiko dugun ematen. Hoxe bai, ez zigor. Traputxo bat behar nuke bat, piskat hau garbitzeko, trapu guztiak. Bai. Sukaldea txukun eta garbi. Hemen ikusiko, eskerrik asko zigor, zuetxeako. Esan. Bueno, esan dakoa, bigarren arrautzarekin goaz, kraskatu eta erantzi. Hemen oso konbenigarrie da, zutatik baztertu ondoren, segundu txiki batzuk ustea, bai, gainekoan arrautza hori ere ingolitzai guke, gozi edo, bai. Beraz, esan dakoa, banaka eta hartu arte. Lehenengo eta ben ikusiko duzen bezala dena askatu eta moldagaitza bihurtzen da, baina, pazientzia. Bai, gero zurgatu ingo du eta lortu duelan krema, gozokile krema baten testura, pixka lodixiago hartzen du. Erakutsiko dizu, gutxi gora bera, hori da. Mauka batean sartu, eta hemen berrizitasuna izango du, da ez ditugula ingo betiko profiterolak, ingo dituguna da, gurpila. Baina profiteroltxo bat edo ingo dugu, ikusteko, bat dintzat, ez? Sondo. Bizikletak aipatuta, pandemia garaian, zer izan ziren famatuak, Jaione? Estatikoak. Hori izan zen, zintak eta korrikaiteko zintak eta estatikoak denak agortu inzien bat-batian, eta gainera, garestiak, nik hor dauzka jendea, zintak eta bizikleta estatikoak 2000 eta piku euro eta ordaindu zituenak eta etzeuen ezer. Eta pandemia bukatu eta zer zen, denak zerta joan ziren? Autokarabanata. Hori bai, jendeak hori indu. Ni beti zen ez autokarabanero, Jaione nekin ez hartu. Ni hori beti zen, eta bizikletan ibiltzekoa beti izanaz, baina egia bizikleta estatikoak gero zer bilakatu die?
Bai, arropa zintzilikatzeko, hori hortarazoaz ez Bai, etxe guztietan. arropa eskeitzeko garestienak. De diseño esaten dana. Zer, azkenean jendia bai, hasieran orduak eta zenbat bideo eta argazki ikusi genituen, sare sozialetan denak ematen, da korrika, bizikletan, da, karo. Pixanaka, berotu hori ostutzen juzan, eta jende konturatu zen, esan, arropa zintzilikatzeko, toaia eroan zintzilik eusteko, salan zehar zeuden, hautz pinportak eusteko balio zutela. Nik esango nizuke benetan oso aparatu interesgarri dela adin guztitarako eta batipat adin batetik aurrerako. Benetan. Ni nago kontra, nik izan du bizikleta estatiko bat, eta kendu gendun etxetik tokia antzezuelako, baina egia da, eguraldi txarra iten zuen egunetan, eta, hanik aukeran beti nahiago dut kalera jotea, baina Euskal Herrian nahi eta nahi ez, horretik daukagu horren berdea, urtean hainbat egunetan euria egiten du. Eta egun horietan nik bizikleta estatikoari egurra ematen nio. Baina egurra, eta gaur egun egia da, badauzkazu, aukera daukazu pelikula bat ikusteko, baina daude hainbat aplikazio sarean bidez beste pertsona batzuekin konpetitzen duzula. Hori ja. Nola ez ez, hori basago pikea hor hartu eta urko bere igeldoko etxianan jarri eta bizikleta gainean da nien erian da bata bestia ipega, zelako pikeak eta inaldien hor? Bueno. Baina horbe trampa bada, pausinan trampa. Zu jartzen duzu, Karo, bizikleta gaur egon estatiko horiek batioak eta hartzen dituzte, ez? Zenbat batio mugitzen dituzu. Karo, batioak hori kalkuluak gutxi gora berako da. Zu pisatzen baituzu 80 kilo, berak kalkulatzen du, 80 kiloko tipo batek indarra egin da batioen mugitzen ditu, ez? 80 kiloko tipoak, egiten dute 80 kilokoak, jarri 60 kilo dauzkatela. Orduan, batio askoz gehiago mugitzen da, oza, trampa egiten dute, beste eri irazteko zarean bitartez. Hori egiten dute jendia. Hartu eta hor, trampa betanien da, trampa. Ez da eskubien, ni honekin da batzuk, eta horbe trampa ikegi bada, eta nola? Karo, zure pisu aldatzen duzu, orduan, makina pentsatzen du, bere gainean dauna, ez da ize pisu daukala, mugitzen du indarra, eta esan du, hone dauka honek indarra. Ze bati, baina, karo, zu pisu gehiago. Zema bati mugitu dituzu jaionea. Hemen, beida, guandiken nola daun bai, osoki edo erortzen da. Orduan beste arrautze bat estimatzen du edo hartuko luke. Beraz, erantziko diogu eta ikusiko dugu, nola daun edo 5 bat beharko luke. Ez dut uste, baina, bueno. Hori jaionek esan duena. Ikusiko ituzu hainbat eta hainbat errezeta, normalean profiterolak o pasta xu orean egiten direnak, eta beti jartzen du 3-4 arrautza. 5-6 arrautza. 2-3 arrautza, ez? Hor, ezberdina, tamaina bateko arrautzak erabili, handiagoak, txikiagoak, eta nik hor izan nuen liburuak oso gintzakoa, eta asan oso zehatza, ez? Eta han bai jartzen zuen, X gramo arrautzetan. Baina ala ere, hemen aipatu izan dugu, eta okinak etorri dira, ez da berdina, irin batzuk, udaberrian eitea irin hori, segun noiz jasodan zetasun gehiago dauka, gutxiago, orduan, likido gehiago, ero gutxiago beharko du. Begi oso ona daukanak, asmatuko du, baina, gutxi gara. Baina, hau ja nik uste listo daula, Mira, ja beste gauze bada, orduan. Bota, eta, ikusi, hor gelditzen da pixkat. Oi. Baina, oso gile krema lodi bat. Bai. Itxaskorra. Eta hemen Paris-Bresten olako gurpilak iteko, olako ahoa jarriko diogu, izarduna ez. Ados, hola pixkat. Eta bestela, ez baldin baduzu olako tutu edo ahorik, hemen pintzatxo bat jarri eta bere horretan, listo. Beraz, hau bete eta zer? Borroiak egiten zaz, zein behar dituzu? Hori ingo zuen, ero? Jarraian, pixkat txukundu nahi dedena. Bale. Sukalde alde batetik, txukunduta, beste alde batetik lanak aurreratuta. Eta hoain erakutsiko dizuegu nola egiten den Paris-Brest gurpila. Lehenengo eta behin, gurpil forma emango diogu. Eta hemen garrantzitsua da, 2 emango dizkegu, 3 ere ematea badaukezue. 3 bira, esaten dena. Hemen kontutan izan, hauek jain da daude, lanak aurreratu ditu egizan. Irikin bardi eta hortarako bigarren olako geruza bat edo pixu bat emango diogu. Horretarako bat, gainetik jarri eta sobratzen dena
honako profiterol moduko horiekiteko, mokadutxo horiekingo ditut. Ona. Listo, alde batetik. Hau labi esan duzu, bueno, 180 gero, ez? 200 dukagula eta 280. Haizegailuarekin, eta esan dakoa, ez ireki zertarako. Gaina gaur egungo labiak, hau edalen garai batean, txokotan elkartetan ikuste dituzu, ez? Labia betikoa lehen zeukaten kristalik, eta baina gaur egun kristala argia, barrukoa bikain ikusten da zer daukan, da hori bizkotxoekin da olakoekin bezala, ez da komeni irekitea esertarako. Bueno, pixka sobratu ze, baina gero aprobetxatuko dugu, ordu erditxo bat. Bale, unia kontu. Venga, barrura. Listo, eta hemen gure gozogile krema, plastikoak kendu, epel-epela dao, Ez diogu utzi gehiegi oztutzen ere, baina bere denboratxoa bai eman diogula. Beraz, hau, kazora, gurina gehituko diogu, bueltatxo batzuk eman melokotoia erantzi eta birrindu. Eta listo, bete besterik ez da. Orduan, ez da beste ze kontatzeko aukezu. Ez, koroak horrein bitu, hemen ez daukago, itura oin hasi da, guk badaukago kuadrian Juanma, eta kuadriako norbaiten urtebetetzea dienen, egiten digulako koroa bat, gaina ume bako izei berea egiten dio, segun, Spiderman gustatzen zaiola, Spidermanen itxurako koroa bat, eta zenbat urte egiten dituen, eta izena, eta horri egiten ditu kuadriako guztientzako. Baina hori, kanpoan ikusten den zerbait da, urtebetetze festa egiten denean norbaitek koroa bat egitea, eta aspalditi datorren ohitura bada, hau, faraoiak eta izaten zuten, lehen garai batean urteak betetzean ero esan, hori erret etxiak eta bakarrik ospatzen zuten, eta inok ez zuen faraoiak eta bereiek faraoiak bakarrik jakite zuten noiz jaiotzen ziren, da orduan koroa jartzen zen, eta ospatzen ziren urtebetetze festak. Baina hori herri sumeak ero zuen egiten. Hor, Alemaniarrek izan ziren lehenak urtebeteak eta betetzen, eta hor umekin Kinderfest antolatzen zuten, eta orduan gaina garai hartan bi kandela jartzen ziren, da bat izatzen zen bizitzaren argia simbolizatzen zuena, eta bestea etorriko ziren urtegatik ero jartzen zen. Eta hor, uste zen garai hartan, urte betetzeak, norbait betetze zituenean urteak, espiritu txarrak ero etortzen ziela nahastu nahian pertsona hori. Horregatik gonbidatzen zen familia eta lagunak etortzen gara etxera, egun hori festa itera eta ero izutzera ero espiritu txar horiei. Hori esan da, amen, eta aurki gure koroa betea jango dugu. Eta behin muselina eta musika krema hau oztu denean, sendotasun hau hartuko du, gozogile maukan sartu. Hori bai, lehen uste aipatu deula, olako ahoa kasu hontan hortzaduna. Hobe, eta zigorren kasuan xiringa. Ez, hau berezia da, olako profitirolak eta betetzeko. Hone daukana da, indarra inezkero zulatu iten du, eta, profitirolana, xuz orearen berezitasuna zer da, kanpotik egiten dela, baina barrua, geratzen duela menduki joko bezala, dana inguru hori, dana guztuta, gero betetzeko nahi duenarekin. Kasu honetan, kreme hau, alesek indiola olatua eta ez da gizet gehiago. Hor dago zai, noiz bukatu. Badao beretzako raziotxa. Badao, ez? Eta begira ikustazue, gurpil honen barrukaldea berdin da, hola, zuloz beteta. Bai? Beraz, oain, hau bete. Ala, ere uste nun ozkaka izinela. Zein izela? Ozkaka. Zeini? Zeari profesionala. Lasai. Klasa azukre pixkatez? Hori da. Hauek ere txokolatearekin holan ez, txokolatea urtu ezkero eta gainetik, jaione, guzti eta txokolateekin, musika txokolateekin, nik uste dut bezala. Ai, bai aldakizu ikusieten. Bota. Errezeta bat behinetan arraroa. Zein? Bai, honek merezido. Segundu txiki bat hau esateko hartzea merezido. Musika beteak egaluzez eta maionesaz. Ez du ingo txorienen, ez? Ni bizi naizen arten ez behintzat. Osten naiz, hori entzuteaz. Listo? Nestik bat ere erakartzen nirita. Probatze izangoa baina... Gero aki gozua dola,
Musika, ikusi duzuen bezala almibarretakoa, bere horretan, zulotxoan, mahonesa eta atuna nasi, eta txuk, barrun. Bueno, listo, gure Paris-Brest, behintzat, hemen dau, eta gure gaurko proposamen hau denez eta erronka ere bai, honi ekingo diogu. Bai, eta ero bizikleta hori erratzeko. Bai, eta gora guta gutarrak. Hau, ez dakit eskuekin, hau. Dudakoa. Profiterolak bere horretan, ez da? Osta, bete garreo, benda mundiala dago. Ez berdin. Musika puntu hartzen zaio, nik uste nuen gozoago ateako zala, me dado puntua. Una. Bueno, hemendik esaten digute agur esateko, beraz, agur, terdi, bihar arte, muixu erraldo bat eta esandakoa. Bihar gehiago. Eta gaur eta beti, gure alde, muixu bat. Hora, emakume langileak.